Bai, ez dakit, hori momentuan, adibideak liburuan badaude, hain bat, ez da? Adibidez, liburuan jarri dut, bai, arerio politikoen hizkuntza ez erabiltzea oso importantea da. Arerio horrek esan nahi du, ahi zarela zure bizitza, eta zure historia, eta zure egoera kontatzen arerioaren ikuspegitik. Horren oso importantea da, zuk zure ikuspegia berreskuratzea. Arerioaren hizkuntza politikoa erabiltzea da, bertek hizkuntzarekin oain egin nahi duena. Oain, Estatu Espainolak dauka gure hezkuntzaren edukien 145%a bere esku, berak erabakitzeko ahalmena, 145%a. Bertek igo nahi du hori 75%-era. Beraz, oso margen txikia geratzen zaio gure historia kontatzen hasteko. Nafarroako historia, eta barnik ez dut jakin joan dela gutxi arte, Nafarroako historia hori ezkutatu zaigu, eta hori da imperialismoak beti erabiltzen duen teknika. Herriari lapurtu, bere oroimena, eta bere ikuspegi propioa sartu. Eta horren hemen, etengabe erabiltzen ditugu, holakoak, adibidez, liburuan aipatzen ditut batzuek. Bat, asko esaten duguna da, euskara erakargarri bihurtu behar dugula, jendearen zate, erakargarri. Eta nik salatzen dut hori, esan ez, aizu, baina euskara zergatik ez da erakargarria. Eta beste erabat esan da, badaude hizkuntzak erakargarriak direnak, eta itxusia direnak, ze erakargarriz bada, itxusia da. Euskara itxusia da, uste dugu euskara itxusia dela, esaten baduzu erakargarri egin behar dela, haizea esaten kontrakoa euskara itxusia da, bihurtu behar dugu erakargarri. Beste adibidez, edabidetan, eta baita abertzaleetan ere, eta edabide publikoa, telebistan dela, erabiltzen den beste hitz bat etengabe da estatua. Beti izaten da, estatuan hau, estatuan ura, eta kal, berrian ere bai, garan ere bai guzti, eta horrela haizea aitortzen, Espainiako estatua dela gure estatua, zu hor barruan. Zaudela, hor sentitzen zarela. Orduan, beti izan beharko litzaten Estatu Espainolean, hau, Estatu Espainolean. Hau, benditu Estatu Espainolak, hau nahi du, horrekin behitzat aizera, ja, distantzia markatzen esan. Bueno, Estatu Espainolak hori nahi du, ja, guk hori ez dugu onartzen, distantzia bat markatu. Eta etengabe, hitzetan etengabe hori antzematen da.